Bai, hoixe. Kaixo lagunak, hemen gaude berriz. Bai, gaur sorpresa handiak ditugu. Eskerrik asko. Politak. Mila esker. Eskerrik asko. Lore ederrak. Bai horixe. Arrautzak. Ez, orain ez, gero. Ez, orain. Zuk bitartean ogia erosi. Eta non dago okindegia? Hor, aurrean duzu. Egunon. Berdin, zer nahi duzu? Arrautzak. Hauek zenbat balio dute? Dozenak 200 pezeta balio du. Garesti! Baina osonak dira, gorri-gorriak. Zenbat nahi duzu? Dozen erdia nahi dut. Hartu, argi bili. Bai. Besterik? Ez, besterik ez. Torion pezeta. Eskerrik asko. Eta gur? Kontuz, arrautzak. Eta orain... Orain barazkiak. Azkena, mesedez? Ni bigarrena naiz. Hori da azkena. Orain? Nor da orain? Gu gara. Zer nahi duzue? Letxugarik baduzue? Bai? Nolakoa nahi duzue? Handia, txikia? Txikiak, bi txiki. Ekarri. Besterik? Bai, porruak. Zenbat nahi duzue? Dozena bat. Hemengoak dira. Jakina, baserrikoak eta merke-merkeak. Tipulak eta zenarioak ere nahi ditugu. Bi tipula eta zenarioak kilo erdi bat. Bai, berehala. Eta arrautzak? Ara, bustita dago, eskatu poltsa bat. Zuk eskatu? Babarrunik baduzu? Lastima da, baina ez. Orduan zen bada? Hirurehun pesta. Poltsa bat, mesedez. Orain nadategira? Beno, agur. Bai, agur eta eskerrik asko. Agur. Zer nahi duzue? Aragia, bisierra nahi ditugu. Zenbat balio du honek? Kiloak 900 pezeta. Aizu, gutxi da. Beste xerra bat, mesedez. Besterik, gazta edo txorizua. Gazta primerakoa da, idezalagoa. Ez dugu nahi. Eskerrik asko. Diru gutxi dugu. Zoritxarrez. Zenba da? 900 pezeta.
Kontu, zarrautzak! Lástima. Bazkaria prest dago. Ogia falta da. Zuek ekarri. Ogia? Ogia. Ogia! Ogia? Ogi asko. Okindegia? Okindegia. Okindegia? Arrautza. Arrautzak? Arrautza frigitua. Barazkiak? Barazkiak. Barazki sopa? Azenarioa. Azenarioak? Azenarioa. Tipula? Tipulak. Tipulak? Babarrun txuriak. Babarrunak? Babarrun beltzak. Aragia? Aragia. Aragia? Arategia. Arategia? Arategia. Itxura ona? Itxura txarra. Itxura txarra? Itxura ona. Atleta itxura? Urtea. Urte gutxi? Urte asko. Tipula erdia? Gazta erdia. Kilo erdia? Beste bat? Bai. Zein nahi duzu hau? Ez, bestea. Bestea. Aizu! Ez, zu ez, bestea. Besterik? Ez, besterik ez. Zenba da? 200.000 eta 300.000. Besterik ez? Ez. Besterik? Ez, besterik ez. Lehenengoa. Bigarrena? Hirugarrena. Azkena? Lehenengoa. Bigarrena? Azkena. Lehenengoa? Bigarrena. Azkena? Gorria. Sagar gorria? Gorriak.
Garestia. Merkea. Garestia. Merkea. Garestia. Merkea. Gogorra. Gogorrak. Buru gogorra. Erosi. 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 Erabili hau. Erabili hau. Erabili hau. Azukrerik nahi duzu? Bai, bota pixka bat. Zenbat? Bat? Ala bi. Bota bi. Besterik nahi duzu? Ez, mila esker. Zer dugu gaur? Pinturak, eskulturak. Primeran. Ez dago gaizki, baina koloreak ez du indarrik. Eta hau, begira hau. Ederra ezta? Bai, hau bai. Ongi dago. Egunon, jauna? Egunon. Zer nahi duzu? Gauza berriak nahi ditut. Nik kafea nahi dut. Zuk azukrea nahi duzu. Ark, gauza berriak nahi ditu. Pintura berririk nahi duzu? Zaude lasai. Irudi hau nahi dut. Zenbat balio du? Honek, 80.000 peseta. Ederki. Irudi hau nahi dut. 33. Eta... horrek, zenbat balio du horrek? Horrek 600.000 peseta. Hori ere nahi dut. Hori ere bai. Beraz? 57. Nor da hori? Hamed Mohamedi. Arabiakoa? Bai, Kubaiten bizi da. Aberatsa, ez da? Bai, gizon horrek diru asko du. Petrolioa. Eta irudi hark? Zenbat balio du? 700.000 peseta. Hau ere nahi duzu. Ez. Ez? Ez, hau ez dut nahi. Hori bai. Hori dotorea da. Hori ere nahi dut. 34. Buru gogorra. Erosi. Erosi.
Erosi. Erabili hau. Erabili hau. Erabili hau. Azukrerik nahi duzu? Bai, bota pixka bat. Zenbat? Bat? Ala bi. Bota bi. Besterik nahi duzu? Ez, mila esker. Zer dugu gaur? Pinturak, eskulturak. Primeran. Ez dago gaizki, baina koloreak ez du indarrik. Eta hau, begira hau. Ederra ezta? Bai, hau bai. Ongi dago. Egunon, jauna? Egunon, Zer nahi duzu? gauza berriak nahi ditut. Nik kafea nahi dut. Zuk azukrea nahi duzu. Ark, gauza berriak nahi ditu. Besterik? Bai, porruak. Zenbat nahi duzue? Dozena bat. Hemengoak dira, Jakina, baserrikoak eta merke-merkeak. Tipulak eta zenarioak ere nahi ditugu. 2 tipula eta zenarioak kilo erdi bat. Bai, berehala. Eta arrautzak? Ara, bustita dago, eskatu poltsa bat. Zuk eskatu? Babarrunik baduzu? Lastima da baina, ez. Orduan zen bada. Hirurehun pesta. Poltsa bat, mesedez. Orain nadategira? Beno, agur. Bai, agur eta eskerrik asko. Agur. Zer nahi duzue? Aragia, bisierra nahi ditugu. Zenbat balio du honek? Kiloak 900 peseta. Aizu, gutxi da. Beste xerra bat, mesedez. Besterik, gazta edo txorizua. Gazta primerakoa da, idezabalagoa. Ez dugu nahi. Eskerrik asko. Diru gutxi dugu. Zoritxarrez. Zenba da? 900 peseta. Kontu, zarrautzak!
Lastima. Bai, hoixe. Kaixo lagunak, hemen gaude berriz. Bai, gaur sorpresa handiak ditugu. Eskerrik asko. Politak, Mila esker. eskerrik asko. Lore ederrak. Bai horixe. Ara, arrautzak. Ez, orain ez, gero. Ez, orain. Zuk bitartean ogia erosi. Eta non dago okindegia? Hor, aurrean duzu. Egunon, Berdin, zer nahi duzu? arrautzak. Hauek zenbat balio dute? Dozenak 200 pezeta balio du. Garesti! Baina osonak dira, gorri-gorriak. Zenbat nahi duzu? Dozen erdia nahi dut. Hartu, argi bili. Bai. Besterik? Ez, besterik ez. Torion pezeta. Eskerrik asko. Eta gur? Kontuz, arrautzak! Eta orain... Orain barazkiak. Azkena mesedez? Ni bigarrena naiz. Hori da azkena. Orain? Nor da orain? Gu gara. Zer nahi duzue? Letxugarik baduzue? Bai? Nolakoa nahi duzue? Handia, txikia? Txikiak, bi txiki. Ekarri. Bazkaria prest dago. Ogia falta da. Zuek ekarri. Ogia? Ogia. Ogia! Ogia. Ogi asko. Okindegia. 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 Arrautza. Arrautzak. Arrautza frigitua. Barazkiak. Barazkiak. Barazki sopa. Azenarioa. Azenarioak. Azenarioa. Tipula. Tipulak. Tipulak. Babarrun txuriak. Babarrunak. Babarrun beltzak. Aragia. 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 Arategia. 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 Itxura ona. Itxura txarra.
Itxura txarra. Itxura ona. Atleta itxura. Urtea. Urte gutxi. Urte asko. Tipula erdia. Gazta erdia. Kilo erdia. Beste bat? Bai. Zein nahi duzu hau? Ez, bestea. Bestea. Aizu! Ez, zu ez, bestea. Besterik? Ez, besterik ez. Zen bada? 200.000 eta 300.000. Besterik ez? Ez. Besterik? Ez, besterik ez. Lehenengoa. Bigarrena. Hirugarrena. Azkena. Lehenengoa. Bigarrena. Azkena. Lehenengoa. Bigarrena. Azkena. Gorria. Sagar gorria. Gorriak. Garestia. Merkea. Garestia. Merkea. Garestia. Merkea. Gogorra. Gogorrak.